Iruditu zait, itzela, onkigarria. Olako ekitaldiak, komunitatea sortzen da hori beharrezkoa da. Eske beti zauz ikusten Navarrakuek, hangu bestekuek, eta berton jaize normalak jantzan, bai, zurtuti holango jaize politxo. Nobedade handiet sentitzen da. Denbora asko da, ez dugule ikusi, gu baino gazteago jakin bez. Hori, bueltatu da, bai, danak. Anarru jantzita eta politxo, Etzerik etzei joatie eta bertoko herritarrak egotie. Neurtzeko atzalekoa ikusi bari, baina politxen izan itekena. Orain berreskuratu dugun gauza bat dela eta ja astearrela potente ondo dagoela irutsi zait. Azkenean gauza bat berria denean, jende asko etortzea da impresio oso ona. Espetakularra izen da. Gero denporo nabe bai betxu, eguzkize, aspaldiko partez. Nik uste dut arrakasta dekola eta gogo sartzen dela olako eguna eta, markata da urri segutegian, ez? Orduan nik uste dut horrek gogoak dauzela olako gauza bat mantentzeko. Ez que ensamblaio espeziala da. Oso pozik. Bazken duen espero, Horrek maitasunera dirazten dozkuta oso pozik gauz herriagaz, oso pozik. Jente asko dauela eta parte hartzen dauela mundu guztiak, eta danok etzen daugula dantzak. Naiz eta ayuntamentuen izen, abadiek eskonduko dozku.